Batu duzue, grabazioak benetan intensoak izan direla, lokatzetan, uretan ibilizaretela. Hori egin duzu hemen Miramongo dekoraturen batean edo non grabatu duzue iesaldia? Dekoratuak izan dira Basaurin. Basaurin, Legazpin eta Azpeitin. Hoi izan dira dekoratuk. Eta gero Segobian debai haun ginen. Segoviako kartzelan. Bai. Segobian? Bai, Segoviako kartzelan. Egin duzue, alako crossover bat, Segoviako iesa... Bueno, izan zen, Segoviako garai batean eskapatu ziren preso haien toki berdinean grabatu genuen. Bai. Ah, bai? Iesa libra ere bizi berritzeko nola. Hori da, bai. Eta gaur egun da zentro kultural bat, eta guain erabiltzen da pelikuletan eta rodajeak iteko. Bai, eta erakusketak, eta... Horretarako dago atonduta nola. Vale, hau 5 ataletan emango dugu, ezta? 5 atal izango dira, da telesail labur bat, baina honek zuentzako zenbateko lana suposatu du Nerea? 5 aste. 5 aste. Bai. 5 aste zaritu 5 aste grabatzen, baina aurretikan ere, entxeguak, irakurketak, eta... Eta handa hemen ze leku batzuk, leku desberdinak eta lokalizazioak eta aipatu dituzue, nolakoa da egun bat, honelako telesail bat grabatzen, goizean hasi eta gauean buka? Planina. Bai, bueno, gure kasun gu hor egun guzti noten ginen, eta goizeko, bazien egunek goizeko 6etan hasten ginela, eta atxaldeko 4 arte edo, hortxe jotake. Segi. Grabatu eta grabatu. Grabatu eta grabatu. Gero, horri izaten dira ez da, itxaronaldi luze horiek eta, bueno, gauzak gogor asko. Ba, bina gero 10etan esaten due. Paramos para bocadillo. Dena deseatzen, non da bokadilloa? Bokadillo Osa, 6etan hasi, baina 10etan bokadilloa. Bai, bokadilloa. Askotan demo askoik ez, bokadillo jateko. Mikrofonatzea dizuten bitartin bokadillo. Jabat hori gogorrena zer egin zaio, grabaketa honetan? Gorrena? Jabat hori ari gara galdezka, kontuz, ez beste edon hori. Ez dakit, igual horren denbora gutxikin hartu berri zatia horren lan garrantzitsua edo ez dakit, eta ondoin nahi izatia denbora gutxian. Vale. Jon Ander, spoilerrik egin gabe mesedez, eta gutxi grabera suposa ezakegu izenburutik hasita, baina gutxi asko zer kontatzen da telesail honetan? Telesailan kontatzea, 1976 urtean Basaurin benetan gertatu zen iesaldi bat. Vale. Hau katalogo batean kokatu beharko bagenu, ze generotan kokatuko genuke? Benetazko gertakaeretan oinarritutako telesail motz bat edo, bai. Thrillerrak. Thrillerrak? Bai. Thriller edo akzioa. Akzio asko dauke. Baina kartzele bai bada, genero bat, ez? Kartzelarioa, bai. Orduan hoxe izango litzake. Kartzelario eta akzioare bai. Gauza asko, 5 atal eta gauza asko. Tartean. Egia da, ipatu duzue, benetako gertakari bat dago hemen, 76an Basaurin 5 presok egin zuten iesaldi bat kontatzen da. Honen inguruan ez dakit, grabatzen hasi horretik Nerea dokumentatu zarete, galdetu duzue, jakin duzue, benetako gertaeraren inguruan ezer? Bueno, bai, lehengo entxegutan eta irakurketan kontatu zitzaigun nola izan zen iesaldi hau, edo. Eta gero, bueno, nire pertsonaia justo fikziozkoa da. Ah, bale. Baina eurena ez, eta igual eureko beto. Claro, eurena, ematen dizute benetako pertsona baten papera, ez da? Ze zu preso baten larrua zalean jarri zituzte, eta presoark benetan egin zuen egiez. Bai, baina esplikatu beharreko gauz bat importantea da, historioa benetan gertatua da, alegia gertakizuna, iesaldia, baina pertsonaien izenak eta trama guztia fikzioa da, asmatua da, hori garbi geratu behar da. Kombinazioa da. Alegia, guztia ez. Osotasunean ez dago asmatua, baina bai da tarteka Gauza gauza. diferentzia. Bietatik hartzen du. Bai, baina ez dela euneko dialogoak eta dena asmatuta dago. Ez dut esan, adibidez, nire pertsona edo beria, o lo que sea. Bale, zeon pertsona bat, Hori da. ez? Larrua berezkoa ez, aragitan, eta guk ez dugu pertsona horren iguala in. Eta ez dugut hori eskatu ere. Ah, vale. Ez da imitazio bat. Vale. Eskatu dute fikzio bat egitea, behar genuna, edo interesgarriena izango litzakena, seriako, edo... Hasieran goatzen naiz egontzala debate hori nomenklaturaren inguruan, nola esan behar dan legalki edo benetazko gertakaretan oinarrituta edo beste nomenklatura mota bat zeon. Hortik abiatu eta... Bai, hasieran agertuko bi da. esateko modua daude. Benetazko gertakaretan oinarrituta eta... Hori ez da? Edo inspiratua. Edo inspiratua edo Mira, lako zerbait. azkenean nik esan dut itxara. Oinarritua
Pero, eta, ojo, ze hori nunbait errespetatu beharra da, uste, eta olako historiren bat, bai. Zenbat ari garen ikasten, Bai. Guk badakigu oinarrizko gertaera hartan, 5 preso hauek, euren artean desberdin xamarrak bazirela, ez da? Etako bikide, batetik, alderdi komunistako beste bat, eta 2 preso komun. Hauen arteko harremana nola osatu zen eta badakizu... Hasieran oso txarra. Harreman hori da bi kamion, elkarrekin txokatu eta hor txispak alde guztitatik. Zuk esan zuen bezala oso ezberdinak. Gure kasuna adibidez, nire personalia eta berea... Bi muturretako. Zuk norena egiten duzu Bi muturreko Berurena? ez dakit, muturreko amateko gogoa bat zegoa. Bai. Baina erabat frenatuz eta azkenean, gero ikusten da, nola moldatzen den... Zuk egiten duzu barkatu Berurena etako presoarena. Bai, oso etako preso bat oso potentea eta nik esaten duena, odolean daramana. Vale. Jabato aldiz preso komun bat da, Bai. ezta? Eta falta zaiguna Jon Ander da Partido Komunistakoa. Politikoa, baino kasuntan PC-koa. PZ-koa, hori da. Eta zu zinateken erea, preso dagoen beste etakidearen emaztearena Hori da. egiten duena. Vale. Eta aipatu dugu izenak eta ere guztiak asmatu egin dituzue. Bai, izenak asmatu Zuen die, arteko bai. dialogoak eta... Zer izan da zailena pertsonaia hauetan sartzerakoan? Jabato adibidez? Ze izan den, pertsonaia hau erdi bufoi bat bezala da, orduan permiso ematea, permiso ematea ez izatea ni eta izatea pertsona horiei, ze askotan moralitatetik oso kanpo ibiltzen da. Distantzia bat hartu behar dela, ez da? Bai. Nik esango nuke bintzat bere personaian alde, kriston bizi poza eman bar diola seriai. Bai. Telesaio honei, nik elementu uste desberdinak, eman bar dion dinamika eta... Gaina euskera zolako personai bat nik uste ez dela ikusi guainiken eta Ara? oso ditxaratxeroa, kriston... Neri, Xabierrei, asko gustatzen zaion personai bat. Nere personaiak gorrotu duen Gorrotu duen persona. ostia, Orduan, hor badago, nik uste jendeari gustatzen Kombinazio zaiola, polita. bai.